Kaixo, dan hori, somos zabiltzate. Hasi zarete Kaixo Mundua proiektuarekin, gu ilusio askolekin gaude, hemen ere bai zueri, segurtasunaren inguruko gauzatxo batzuk komentatzeko. Bale, hementxe daukazu aurkibide txiki bat, nun ikusi ditzakegun nondik nora joango garen, bale, azkenan erabiltza eta pasaitza. Ziur nagoia admin horretan jarri duzuela ja bat, WordPressa pluginak, zertatzen den pluginekin, segurtasun kopiak zertarako, zenbaitetan, datuen babesa, hau seguru ere bai dela gauza bat entzun duzuena, aspalditik entzuten gaudena, eta oso garrantzitsua da, eta hemen ere bai buru belarri ibili beharko gara. Zer desberdintasun dagoen HTTPS eta HTTP-ren artean, azkenean hor, ziur nago nabigatzailean, fijatu zaretela eta batzutan S hori dagoela eta beste batzutan ez. Ikusiko dugu ia zerrena den hori. Sarrera saiakerak mugatzearena, azkenean hor hacker pilo bat ubiko ditugu mundu digitalean, Explogersak ere bai saietzea, zela spam hortaz babestu gaitezkeen, eta azkenean segurtasunerako ere bai plugin ezagutzen ditugun plugin batzuk, bale? WordPressean pluginekin jolastuko dugun nahikotxo. Beraz, azteko azkenean erabiltzaile eta pasaitzaren kontuarekin, WordPressa lehen aldiz instalatzen duzuenean, erabiltzaile eta izen bat, eta pasaitz bat ipini behar izan dituzue. Gero WordPresseko administrazio panelean sartzeko. Azkenean WordPressen lehen instalazioan admin erabiltzailea datu basean erregistratzen da, eta hori hackerrek ezagutzen duten zerbait da. Behin WordPressa instalatu ondoren administrazio paneletik, komeni da erabiltzaile erreal bat sortzea eta admin erabiltzailea ezabatzea. Ez aukeratu ohiko izenak, ala nola admin, root eta holakoak, hori azkenean guztiok dakigu, nien naiz hackerra, baina nek ere badakit hori holan dela eta ja zuek ere bai, orduan izen horiek azkenean dira ezagutzen direnak. Horregatik oso gomendagarria da erabiltzaile berri bat sortzea eta hackeatzea ia ezinezkoa den, pasaitz bat jartzea, hau da pasaitz indartsu bat jartzea. Ziur nago askotan pasaitzen segurtasun hori badakizuela ere bai, gaur egun askotan exigitzen dizkigute minimo batzuk, letra bat larrez izatea, beste bat txikiz, gutxienez zenbaki bat edo simbolo bat, karaktere berezi bat, askotan ere bai gutxienez 8 karaktere, eskatzen dizkigute. Beraz, hau kontuan eduki eta mesedez, saiatu horrelako pasaitz indartsuak jartzen, eta esan bezala, izen hori admin root eta horrelako tipikoak direnak ez erabiltzen. Oazen aurrare bai, sormen pixkat erabiltzera, bale? Mentxe dauzkazu, esan dakoak, eta azkenen oso garrantzitsua da ere bai, ez partekatzea, espazio seguru baten gordetzea, ez email esaztea bidaltzen, eta azkenean pasaitz bakarra erabiltzea orrialde bakoitzarako, ez erabili berdina guztientzat, bale? Bestalde, esan dugun bezala, pluginak, ibiliko gara pluginekin, ibiliko gara WordPressarekin, eta orduan, azkenean, WordPresseko segurtasun taldeak lan asko egiten du, segurtasunaren eguneratze garrantzitsuak egiten, ahultasun arazo horiek ere bai ekiditen, eta hackerrek batez ere bertsio zaharrak dituzten tokiak erasotzen dituzte. Piskat, eguneratu gabe daudelako orrialde horiek, eta izan ere, ahulagoak izaten dira, eta berriak diren eraso motei babes nahiko esaielako ematen. Beraz, WordPresseko azken eguneraketak instalatzeak zure webguneaz seguru mantentzen lagunduko izu. Azken mailako segurtasun neurri hori guztiak ziurtatuta daudela badakigulako. Beraz, komeni da konfiantzazko azkenengo WordPressa instalatuta ukitzeaz gain, konfiantzazko pluginak ere bai instalatzea. Azkenan WordPressek biltegi batez edo kategoria bat eskaintzen digun, nabarmenak edo populares eta dauden, eta leku egokia izan daiteke aukeratzen hasteko. Azkenean plugin bat instalatu behar denean, ziurtatu azken bertsioa eskuragarri dagoela, eta bateragarria dela WordPressen egungo bertsioarekin, WordPresseko biltegiko doako pluginek datu horiek adierazten dituzte, gainerako pluginak eta erabiltzen ez ditugun gaiak ezabatu. Horiek ez dute bakarrik zure zerbitzarian, zure zerbitzarian leku baliotsua okupatzeko besterik ez dute balioko, beraz, horre bai, arreta pixkat jarri, eta ez deskargatu pluginak eta doan dauden gauza guztiak, horre poliki-poliki eta ondo fijatu egingo ditugu aukerak eta hauek. Eta WordPress eta pluginetik pixkat pasatuko gora
segurtasun kopietara, ez? Azkenean komeni da fitxategietan eta datu basen aldizkako segurtasun kopiak egitea, bale? Edozein erosoen aurrean webgunea berriz ezartzeko aukera ematen baitigu eta hori egin kasu momentu baten eskertuko duzue. Berdin du zein segurtasun neurri ezarri, beti egoten da arriskuren bat. Beraz, arazorik gertatuz gero, gure eduki osoa galtzetik salba gaitezke. Bale? Eta hori bakarrik eskainiko digu segurtasun kopia honek, horregatik dira hain garrantzitsuak. Bale? Bai, etengabe dago arriskuan gure webgunea, bale? Orduan, hor ere bai, esan bezala, naiz eta gu saiatu dana ez, izugarrizko segurtasunarekin eukitzen, gauzatxoak gertatu daitezke. Orduan, kopia hauek egin, bale? Egiaztatu ere bai zuen zerbitzari hornitzaileak segurtasun kopia automatikoak eskaintzen dituela, horrela ere bai automatizatu dezakegu, ez? Eta horrez gain, instalatu segurtasun kopien plugin bat, ala nola back WordPress pub jarriko dizuet hor gero, segurtasun kopiako atasak programatzeko aukerak ematen baitizkigu, bale? Horrez gain datuen babesa. Ezagutzen duzu, ez? Eta askotan, ziur nago askotan entzun duzuela, erraza da gure webgunearekin erabiltzaileen datu eta informazioa jasotzea. Erabiltzaileek iruzkinak usteko, sare sozialetako botoiak ezartzeko edo webgunetako newsletterera harpidetza formulario bat sartzeko, ez? Baina horregatik beharrezkoa datuen babesalako informazioa webgunean eskaintzea, bale? Honekin esan nahi dut, web horri batek izaera pertsonalerako daturen bat biltzen duenean, izena-bizenak, helbide elektronikoa, telefono zenbakia, horrelako daturen bat, derrigorrezkoa da pribatutasun politika bat izatea. Aparteko azpi horri batean idatzita eta webguneko edozein gunetatik estekatuta. Badakizue, baina benetan, emaiezue irakurketa luzeago bat, eta hau guretzat da ona erabiltzaile moduan, gu webgunetara sartzean, gure datuek segurtasun minimo bat eukitzea nahi dugu, ezta? Guazen gure webguneetan ere bai, gure erabiltzaileari hori eskaintzera. Beraz, euki osondo jasota, pixkat hemen jarri dizkizu egun punto horiek, ez? Azkenean, webgune guztietan ikusten duzue, beraz ez da gauza bat horrela ausaz egiten dena, bale? Derrigortuta gaude eta datuen babesa oso garrantzitsua da, bai? Kukiak eta bar ziur nago entzun duzuela, beraz, hemen ere bai, datuen babesari aurre egingo diogu. Bestalde, hemen esaten izuna hasieran HTTPS, HTTP, zer da hori? Zer da S hori? S hori azkenean, bi segundu utziko ditut, S hori segurtasuna da, security. Azkenean, SSL webgune batera HTTPS bidez sartzeko aukera ematen du. Horrek zifratzen ditu bisitarien eta web zerbitzarien arteko bidalketa datuak, bora guztien alde batetik bestera deitzen gaude, 2014tik SSL rankingan seinalea da SEO-entzat, hau da, SEO eta SEM, igual batzuk marketingean sartuta zaudetenak, igual eman diozue honi, ordutxo batzuk sartu dituzue hortan, baina, Google orain hasi da HTTPS ez diren webguneak erakusten, bale? Orduan, guk ikusi nahi baldin badugu eta Googleek gure webgunea hor eukitzea nahi baldin badugu, segurtasun puntu hau eskainiko edo eskatuko digute. Azkenean, ezinbestekoa da, webgune eta nabigatzaile baten arteko konexioa segurua mantentzeko HTTPS hori. Bestalde batetik, esan bezala ikusgarritasuna emango digu. Batzuia blokeatzen ari dira, ez daukatenak blokeatzen ari dira, ez? Eta azkenean guk erabiltzaile moduan, ni fijatzen naiz, eta igual zuek hemendik aurrera ere bai, ez? Bai, askoz gehiago fidatzen gara ese hori daukan proiektu batez. Beste alde batetik, sarreratzaileak mugatu egin beharko ditugu. Zer egingo dugu? Azkenean, egungo WordPress gunen aurkako eraso gehienak login pantailaren bidez sartzeko saiakera masiboen bidez egiten dira. Jartzen dira hor eta azten dira datu pilo bat botatzen. Orduan, horretarako
hainbat segurtasun neurri aplika ditzakegu, bale? Alde batetik erabiltzaileen registroa desgaitzea. Asmo txarrak dituzten erabiltzaileak zure instalazioaren baimen gehigarriak lortzeko eta instalazioen aldaketak egiteko aukera aprobetxa ez dezaten, bale? Orduan erabiltzaileen registro hori desgaitu egingo dugu. Bestalde batetik gehitu ditzakegu giza egiztapenerako sistema, recaptcha eta horiek gaur egun ia leku askotan agertzen da, seinalatu nun dagoen, zebrabidea seinalatu nun dagoen, semaforoa seinalatu nun dagoen, ez dakiz zer, venga, ausartu eta erronka moduan jarri zuen burueri ere bai, hori eukitzea, honek asko babestuko gaitu. Eta bestalde batetik, instalatu dezakegu pluginen bat, sarbide saiakera masiboak saihesteko. Jetpacken Protect, horpean daukazue, eraso mota horiek blokeatzeko erabili dezakegu. Beraz, hortze dauzkazue pixkaten hiru tipoiek, erabiltzaileen registroa desgaitzea, recaptcha aulakoren bat sartzea, eta azkenean plugin bat erabiltzailea sarreraz edo saiakera masibo horiek ekiditeko. Bestalde, erabiltzaileen mota honetarako behin betiko soluzioa erabiltzaileen registroa desgaitzea da. Hemen Explorers edo webguneetan masiboki erregistratzen diren erabiltzaileak bertako konfigurazioan sartzeko, spam iruzkinak gehitzeko edo malwarea sartzeko, virusen bat sartzeko orduan. Erregistroak gaituta badugu, badirain bat plugin mehatxu horiek detektatzeko eta ezabatzeko, baina bestela soluzioa izango zen erabiltzaileen registroa desgaitzea, aurretik komentatu dugun bezala. Bestalde batetik spama. Spama ezelako buruko minak ematen dizkigun, WordPress bezalako edukien kudeatzaile baten ohiko zereginetako bat iruzkinetan spama kontrolatzea izaten da, guk jartzen baldin badugu hor edo nork idatzi dezakela, hor kontrol pixkat eduki beharko dugu. Lehenik eta behin, iruzkinen formularioetan distrakzio eta nahi ez diren estekin iturri direlako, azkenean hor, kontu pixkat. Eta begarrenik, hacker batzuk inprimaki horik erabiltzen dituztelako WordPressen instalazioaren segurtasun arriskuan jartzeko. Orduan, horretarako, hainbat estrategia aplika ditzakegu. Esan dugun bezala aurretik, gizakiak garela gaitzeko sistemaren bat, CAPTCHA pluginen bidez, Really Simple CAPTCHA erabili dezakezuen plugin moduan. Bestalde batetik, spama egiaztatzeko plugin bat aktibatu Akismet modukoa, hor, spama denean, aukiko du ziurtatu da spama dela, eta joango da bera automatikoki ere beraien norabideetara eroaten. Eta bestalde batetik, inprimakiak karaktere berezien kalteetatik babestea. Orduan, poliki, baina spama egia da ere pixkat, kontrolatuta eduki beharko dugun gauza bat izan beharko dela. Beraz hemen, webgunea ere seguru mantatzeko plugin batzuk utzi dizkizuegu, bukatzen gaude, lasai. Azkenean, WordPress instalazioan aplika daitezken babes neurri asko ikusi ditugu, baina, WordPressean eta segurtasunean espezializatutako plugin batzuk aurki ditzakegu, hemen hirietako batzuk, hauetako asko erasoak saihesteko izarpenak dituzte, baita momentuan dauden edozein erasoen berri izan dezazunez, abisatzeko abisu sistemak ere niri hori asko gustatzen zait, eta gomendio txiki batzuk hauek dira, azkenean WordFence Security WordPresserako segurtasun plugin bat da, eta bi tresna nagusi ditu, bat antibirusa, WordFencek egunero eskaneatzen du zure WordPressa, jatorri ez ezaguna duen gai edo pluginen batekin batera instalatu ahal izan diren virus edo malware batzuen bila, eta egunero egongo da. Eta beste alde batetik firewall edo esaten dena, zure WordPresserako sarbidea oztopatzen duen barrera bat da. Azkenean hor jartzen duguna da barreratxo bat. Eta hau, WordFence pluginarekin. Hitz egin dugu WordFence-eri buruz eta bukatzeko beste bi, Item Security hau, plugin honek gerta daitezkeen erasoen aurkako babesa sortzen du, webgunearen baneo bat eginez, era berean sisteman sartzeko utzi egindako saiakeren berri ematen digu, automatikoki, eta denbora jakin batez blokeatzen ditu, zure gunea babestuz edo behintzat zuri emanez erabakitzeko aukera hori.
Eta azkenengoz Bulletproof Security edoako bertsioak segurtasun ezaugarri nahikoak eskaintzen ditu. Bale? Hala, nola malwarearen eskanerra, saioaren hasieran babesa eta erroren registroa barne ere bai. Beraz, honekin bukatu dugu, mila esker entzutearren, mila esker katxarreatzen ibiltzearren, ze gazte sortzaileak behar ditugu, ez? Eta hemen pixkat laburpena nola segurtasunen munduan ze pauso eman ditugun, ez? Ze gauza auki beharko ditugu buruan, baina besterik gabe placer bat da, edo zer gauzotarako badakizue non gauden, eta animo, ia etzaizuen hor jakerran bat kolatzen zuen webgunean. Laster arte, ondo ibili.